Bueno, eskerrik asko denoi. Estimados amigos, esto es lo que hay, como resumiría un gallego. Cada uno que se lo tome como pueda y como quiera. Bueno, hemos podido apreciar diferentes aspectos de la realidad técnico-social de la energía. Por eso ha sido la segunda jornada de energía social, Goiener 5 años. Bueno, esperamos encontrarnos dentro de 5 años más, a ser posible también antes. Gracias a los ponentes por sus explicaciones, a ustedes por su asistencia y participación, y sigamos empujando a Goiener. Esan bezala entzuleok, saio honek Goienerren 5. urtebetetzea dela eta energia soziala goiburu, antolatu den saio honek jodu azkena. Eskerrak eman behar ditugu lehenik antolaketari, izlariei, entzule parte hartzaile guztiei, eskerrak denoi zuen laguntzagatik. Eta eskerrez gain, zoriondu egin ditut, Goienerreko partaideak, zoriondu nahi zaituztet, izan ere partaide denak lortzen du energia garbiagoa konsumitzea, lortzen du apurka aldatzen joatea gure sistema energetikoa, lortzen da elkartasuna handiagoa, lortzen da ametsak apurka betetzen joatea, lehen aipatzen genuen amets proiektu hori ez da. Areago lortzen da esango nuke, Goiener bezalako elkarteek komunitatea osatzen dute, erresilientzia ere gotzen dute, orain beharrezko dugun hori, gizarte sarea ehun eta sendotzen dute, eta seguru nago guzti horrek endorfinak jariarazten dituela. Beraz, honelako elkartean bat eginda egoteak zoriontsua egiten gaitu. Ez daukat dudarik, eta prezio berean, ez dago gaizki. Beraz, segi aurrera 5 aldiz 5 urtetan, eta jarraitu honela, Goiener bultzatzen, eta hemen utzidazue txiste txar bat egiten, segi honela, Goiener bultzatzen, merezi duen artefaktu ekosferiko zoragarria data. Arratsalde on denoi.